Ahotsu, lagun miresgarria. Goizeko 8 ziren eta Vladimir ikastolara joateko ordua zuen. Ohetik altxatu orduko, gozaldu eta autobasoa hartu zuen. Autobusean bere lagunak eta hura berba egiten hasi ziren, futbola zein zuzen ere, baina Vladimirre zitzaion futbola gustatzen. Egun kaskarra izan zuen laguna, hortaz, etxera iritsi orduko sofara bota zen. Bere gurasoek berarekin kontu oso eta garrantzitsu bati buruz hitz egin hasi ziren. Arratsaldeon Maitia, zer moduz igaro duzu eguna? Esan zuen ama. Ba, ez da egun oso ona izan, neketsua hain zuzen ere. Erantzun zuen Vladimir. Zerbait garrantzitsua esan behar dizugu Maitea, hasi zen aita. Badakizu nire lana dela eta askotan mugitu behar naizela herrialdez herrialde. Lanpostu bat eskaini didate Gasteizen, Espainian alegia. Hortaz, pentsatu dugu hara mugitzea. Gurasoekin asko haserretu zen, bizitza hori utzi ez nahi zuelako. Denbora pasa ahala lasaitu egin zen eta ohera goiz sartu zen, biharramunean bidei oso luzea baitzuen. Hurrengo gunean, goizeko 6etan esnatu eta aireporturan abiatu ziren familia osoko kideek. Errosatik Espainiarako bidea esen oso luzea izan, 4 orduko hain zuzen ere. Vladimirren bizitza, beraz, asko aldatu zen eta bizitze berri horretara moldatzeko zailtasunak agertu zitzaizkion. Ikastola zein zailtasun gehien agertu zitzaion gune, ez baitzuen eskaraz egiten eta gainera ikasle berria zen. Vladimir oso mutiko lotxagarria zen, beraz harreman berriak egiteko zailtasunak handiak izan zituen. Egun batean, ikastolan zegoelarik jolastorduan, pertsonaia oso bitxia agertu zitzaion, hizketan hasi zitzaion, eta bere burua euskertu zuen. Pertsonaia hori ahotsu zen. Ahotsuk mutilara esan zion, bezala, menditik zetor, hor bizi baitzen, eta haren hobi edo funtzioa gazteak dituzten arazoak konpontzea zen. Vladimir oso pozik jarri zen, bere arazoak konpontzen lagunduko baitzion. Hurrengo gunetan ahotsu eta mutikoa elkartu egin ziren, eta ahotsuk mutilari hainbat aholko eman zizkion, eta horretaz gain euskarako klaseak ere eman zizkion. Hilabete bateko entrenamendua dagoeneko zuelarik jolasteketako orduetan bere klaseko kidekin elkartzeko saiakerak egin zituen. Nahiz eta hasieran asko kostatu, azkenean mutiko lortu zuen. Azkenean euskeraz ondo hitz egiteko gai izan zen eta harreman asko eta estuak egin zituen.